ongi etorriak. Begira, ipuin bat eskatu diogu gure liburu magikoari eta ona ekarri gaitu. Eta jakin nahi duzue zein den gaurko ipuina? Ba, adi entzun, ze ipuin hau erreka baten ondoan gertatu zen. Egunero gure elefante maitea ara joaten zen, urarekin jolasten. Eta oso elefante berezia zen, badakizue zergaitik? Ba begira, elefante berezi honek begi bat ateratzen zuen eta egunero berarekin jolastu egiten zuen, tromparekin igo egiten zuen, bajatu, bota, atzetik hartu, egunero begiarekin jolasten zuen. Baina egun hartan jolasten zegoela, begia gora, begia bera, bapatean begia errekara jauzi zitzaion. Ene, bueno, berdin dio, ze uretan jauzi da eta uretatik topatuko dut askar. Eta uretan sartu zen. Aizue, baina handik begiratu, hemendik begiratu, eta ez zuen ezer ikusten. Inguruan begiratu, eta handik zegoen zuge bateri galdetu zion. Aizu, nire begia ikusi alduzu? Zure begia? Ez, nik ez dut begirik ikusi. Baina jarraitu bilatzen ze uretan egon behar du. Bale, eta uretara joan zen berriro. Eta nahaztu egin zuen ura. Eta, gero eta urduriago zegoen, ez bai zuen bere begia ikusten. Ez dut topatzen nire begia, Aizue, eta ura gero eta zikinago zegoen. Eta orduan, igela agertu zen. Kroak! Zer gertatzen zaizu, kroak, elefante jauna, kroak. Nire begia galdu dut eta ezin dut topatu, eta orain zer egin behar dut nik nire begirik gabe. Kroak, baina, lasaitu zaitez, kroak, horrela ez duzu topatuko, kroak. Gero eta urduriago jartzen zen elefanteak, eta nik zer egingo dut nire begirik gabe. Eta orduan kokodriloa saldu zen. Elefante, baina zer gertatzen zaizu? Nire begia galdu dudala, eta oso urduri nago, zer egin behar dut hemendik aurrera nire begirik gabe. Eta negar baten hasi zen. Negarrak entzuterakoan, neskatza bat agertu zen. Handik bizi zen neskatza jatorra. Eta elefantearek oihuak entzuterakoan etorri egin zen. Baina elefante, zer gertatzen zaizu? Nire begia galdu egin dudala, eta zer egin behar dut nire begirik gabe. Elefantea uretan sartuta zegoen eta ur guztia goitik botatzen zuen, baina elefante, lasaitu zaitez, elefante. Zer egingo dut nire begirik gabe, ez dut ezer ikusten nire begirik gabe. Gauza bat egingo dugu, esan zion neskak. Begira, lehenik eta behin, arnasa hartu behar dugu. 3, egin nigaz. Hartu eta bota. 2, hartu eta bota. Eta 3. Eta bota. Eta 3. esan zion, begira elefante, ura baretu eginda. Eta baretu denean garbitu eginda. Eta oran, garbi dagoela, hobeto ikusi dezakezu non dagoen zure begia. Eta elefanteak orduan, kontu handiarekin, bere trompa uretan sartu, eta handik bere begia topatu zuen, berriro ere jarri, eta pospozik joan zen bere etxera. Ulertuta, urduri jartzen garenean, gauzak ez direla behar bezala ateratzen, eta lasai egiten baditugu gauzak, hobeto sentituko garela. Aizue, gustatu zaizue ipuina? Ze ondo, eskerrak elefantea begia topatu duen,
Bueno, onarte gure gaurko ipuina, badakizue, bazen ben saioan, aste-astero, ikusgai Oizmendi Telebistan. Eta nola ez ahaztu, zuen historioak, zuen ipuinak entzun nahi badituzue, eskatu, esan zein nahi duzue, eta nik kontatuko dizuet, Hala, ondo izan! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.